ongi etorri, eta hasingo gea ja, jendea bandikan etortzen. Nahiago genuen hau betetzea eta ordun goikoa iriki beharra, baina, bueno, moldatuko gea gaudenekin. Gai interesgarria, gaina gizarte guztian eta da nahi ikutzen diguna. Nola bate eragina daukalako guztion gain. Guain dalaia amala urte, 2002 garren urtean, manifesto bat eginda gero, plataforma sortu zen, 500 profesional sanitario, sinatuta, ze kalte ditun erraustegiak osasunarekin. Eta hoi da, gaur, hitzaldian jorratuko den gaia. Aurretikan, nahi dizuet, komentatu, bertan, Atxulondon ingurun, daukaula plataforma bat, lanen egeala bertan, eta astelenetan, zazpitarritan, Atxulondo mitzegeala. Zabali dago, nahi dezuenak, badakizue, astelenetan, zazpitarritan, Atxulondo ongi etorriak izango zatela. Jarri ditxeu hor kanpon, txapa batzuk eta gauz batzuk, ba, bueno, ba, ere patu inbiardalako. Alokatu tea, eta patu inbiarda hor du. Ba, diru pixka bat, sortzeko beti bestela, beti eskatzen dirua. Bukaeran, galderak egin dezakezue. Hitzaldia bi hizkuntzetan egingo du elebiduna, gehienetan ustet hor jarritakoa erderaz gehiena izango dela, eta beak erderaz eta euskeraz aituko du. Ordun, nik ustet hasingo gehala, beak meiku dira Xabi Mitxelena eta Maialen berri di. Bai? Osake, nahi da zuenean. Bale? Eskerrik asko, Maite. Bueno, txaldeon, eskerrik asko etortzea datikan, eta eskerrik asko konbidatzea datikan, bila honara, ba, bueno, esplikatzeko pixkat errausketa zer den. Bueno, lehen da bizi, esplikatuko dizuet, ze taldeko agean. Osasuna eta errausketa ikerketa taldea, bueno, sortu genuen duela 14 bat urte. Eta, bueno, sanitario gean, mediku gehienak, eta egin duguna da, osasuna eta errausketaren arteko lotura aztertzen duten ikerketak, bueno, aztertu, ikertu, nazioarteko mailan argitaratzen direnak, eta egia esan ateratzen ditugun ondorioak ba, bueno, bai, larritzen gaituzte. Horregatik iruditzen zaigu egokia biztanleriak ezagutu ditzan. Duela 14 bat urte, 12 bat urte, simposium bat genuen Donostin, errausketa eta osasunari buruz, eta, bueno, kanpoko jendea etorri zen, eta ondorio garbia ziren, errausketa kaltegarria dela osasuneako. Hori, hainbeste urte pasandoren ez aldatu. Larun firma, larun edo boston firma bildu genitun, sanitarion sinadurak, eta, bueno, baina hasiko naiz esplikatzen pixkat, errausketa zer den ikuspuntu sanitario batetikan. Bueno, hitzaldi hau paradoxikoa bada ere, hasiko dut kontzeptu ingineritzan erabiltzen den kontzeptu batekin, masen balantzea. Kontzeptu honen arabera, prozeso batean sartzen den masa eta ateratzen dana berdina da, ez da aldatzen. Ondo pentsatuta gauza logikoa da, baina, bueno, askotan aztutien zaigu hori. Ze esan nahi duenek, ba, erraustegi batean sartzen den masa eta ateratzen dana berdina dela, masa ez aldatzen. Eta honen ondorioa zein da, ba, erraustegi batean, hemen ikusten duzuen bezala, urdin hau da, erraustegi batean ateratzen die errautsak, barkatu, zepak edo eskoriak. Ikusten duzuen bezala, sartzen denaren pixoaren 20% eskoriak, eskoriari edo zepak. Beste 20% dire
errautsak. Eta beste guzia da tximenetik ateratzen dana. Kendu jozu, 1,17 hori, ur lurruna dela, eta ikusten duzu, zenbat materia ateratzen den tximenetik. Materia kaltegarria, hor daude, azufre dioxidoa, nitrogeno dioxidoa, karbono dioxidoa, oin itzengu guzi hori buruz, dioxina, furanoak, egia esan, iruditzen zaigu datua aipagarria dela. Holako kopuru atetzea tximenetik, askotan aztu egiten zaigu hori. Honek esan nahi du, errausketak ez ditula hondakinak ezabatzen. Errausketak egiten duena da transformatu, bilakatu. Modu batean sartzen dire, baina beste modu batean ateratzen dire. Eta transformatze prozesu horretan, sustantzia berrik sortu egiten dire, eta batzuk oso kaltegarriak. Beste batzu berriz sortzen dire, eta ez ditu ezagutzen oraindik. Gezura badirudi ere. Bueno, eta zer da erraustegi batetik ateratzen dana? Hiru gauza, funtsean. Konbustio basak, hor daude komposto organikoak, metal astunak, partikula finak eta hainbat gas. Gero, zepak edo eskoriak eta errautsak. Baina, aztertuko jugu pixkat, ikuspuntu sanitario batetikan. Esan liteke dioxinak eta furanoak direla ezagunenak, dioxinak oso molekula toksikoa dire, kantide txiki-txikiak oso toksikoa dire. Eta kutsatzaile organiko iraunkorra dira. Aklaratuko du pixkat kontzeptu honek zer esan edun. Oso sustantzia toksiko dire, esan duan bezala, eta zaila dire degradatzeko. Ez dire erraz desegiten ingurumenean, urte asko goten dire, eta horren ondorioz lurrean goten dire, lurretik baitare landaretara pasatzen dire, eta biometaketa prozeso bat sortzen da hor, hau da, landarek jasotzen dute, baino gero, sare, bazka sarean bidez, edo kadena alimentizian bidez, pasalitzezke, ikusten duzuen bezala, untxi hortara, untxia berriz beste animali bat jaten du, eta azkenean gu gizakiok, azkenean gu gana iristen da, toksikorik iristen dira. Decía que a través de la cadena alimenticia, estos contaminantes, al final, acaban por afectarnos. Beste ezaugarri bat, kutsatzaile organiko iraunkorrena da, kilometro asko egin dezaketela, uraren bidez, edo haizearen eraginez. Hor ikusten duzuen molekula, 2,3,7,8 TCDD da, inoiz ezagutu den molekularik toksikoena. Dioxina bat da. 2,3,7,8 tetraklorodietil dioxina. Dioxina gehienak ez dire kean egoten, dioxina gehienak kantitate gehiena egoten da zepetan. Bueno, eta ze eragina dute dioxinak eta furanoak minbiziakin lotuta daude, immunitatean eragina dukate, aldatzaile hormonala dire, eta horren ondorioz, gorputz osoko hormonak alteratzeko gaitasuna daukatea. Gizakion ugaltze aparatuen eragina dute, beraz, ugalkortasuna gutxitu egiten dute, baitare fetoan eragina dute, malformazioak, eriotza, esan bezala, aldatzaile endokrino bezala, hormonak aldatzen dituzte, hormona sexuala, tiroideoak, insulina, eta baitare ondoriok toksizitate baute beste emat organotan. Gibela, barea, diabetesarekin lotuta daude baitare. Beste kutsatzaile batzuk dire hidrokarburo aromatiko poliziklikoak, hauek ere kutsatzaile organiko iraunkorra dire. Eta ikusi da, minbizia sortzen dutela eta eragina dutela fetoarengan. Bueno, metal astunak.
errausgailuak ez ditu ezabatzen. Ateratzen, sartzen dana, ateratzen da. Alde batetikan ez bada, bestetikan. Zepetik ez bada, errautxetikan, edo bestela zeatikan, tximenetikan. Are gehiago, errausterakoan, ba, asko gehitzen da metal astune biodisponibilitatea. Eta beraz, beraien toxikotasuna. Eta, bueno, hauek ere, barkatu. Hauek ere batzuk dire minbizia sortzen dute. Ba, adibidez, kadmioa, kadmioa merkurioa, beste batzuk neurotoxikoa dire, merkurioa eta zera beruna eta beste batzuk eragina daukate fetoarengan. Bueno. Hemen orain itzengo dizuet partikula fini buruz. Partikula fina da, komunitate zientifikoan ardura asko sortzen duen atal bat. Eta hemen erakusten dizue pixkat, pixkat ikusten zazuen tamainan nolakoa den eskema bat, ez? Hor ikusten duzuen tubo luze hori hileba da. Hileba baten neurtzen ditu bataz beste, 50, 60, 70 mikra. Mikra bada milimetro bat hartu, mila zati egin, eta hortikan bat hartu, hori da mikra bat. Osa, pensa ze txikia, zeztu den hile bat, PM10 guandikan da txikiagoa. Osa, holako bostekin egin da, gutxi gora bera, hile baten diametroa. PM10, partikula potoloa ditzen zaie, eta modu naturalean existitzen die. Hautsa, polena, lizuna, baita ere birrinketan ondorioz sortzen diren partikulak. Askoz txikiagoa da partikula fina, 2,5 mikratik anbera die partikula hori, eta hau die erraustegi batek eliminatzen dion partikula gehienak. Eta eliminatzeko garaian erraustegitikan ateratzen die hidrokarburo aromatiko poliziklikoekin batera, furanoak, dioxinak, metalastunak ateratzen dire eta kilometro asko egiten dute, izerren eraginez, eta baitare biometatzen dire gorputzean molekula hauek. Badaude beste partikula batzu gandikan finagoa direnak, baina hemen ikusiko dugu. Ikusten duzu hemen, partikula potoloa ditzen dena, PM10, partikula finak, izango litzateke PM2,5, eta gero beste batzu gaude guandikan, 0,2 mikra baino txikiago direnak, hor sartu litezke gorputzan, alveoloak zeharkatuaz. Bueno, partikula hauek ikusi da eragina daukatela osasunarengan, gehien bat bihotz gaixotasunekin eta arnasbidetako gaixotasunekin. Eta gizakion bizitza laburtzen dute. Zenbat eta gehiago egon, kalte gehiago. Ez omen dago muga bat babesten duena. Beste gas asko emititzen die, baitare. Nitrogeno dioxidoa, sufre dioxidoa, lotuta daude gaixotasun, arnasbietako gaixotasunekin. Gero esan baitare emititzen dela karbono dioxidoa, lotuta dago negutu efektuarekin, hau berez aldaketa klimatikoekin lotuta dago. Eta gogoratu behar dugu aldaketa klimatikoa dela mundu mailan gizakion osasunerako dagoen mehatxurik handiena. Medikuntzari buruzko aldizkari garrantzitsuenak egin dioten arabera. British Medical Journal eta The Lancet. Eskoriak edo zepak, lehen ikusi dugu, sartzen den 1 kilotik, 20, eskoriak edo zepa die. Hemen, kutsatzaia berdinak aurkitzen dugu. Metalastunak, dioxinak, hidrokarburo aromatiko poliziklikoak, eta beraien lixibiatuak erakusten dute toxikoak direla.
hainbat ikerketetan. Orduan, gomeni da, karakterizatzea. Eta karakterizazionen ondorioz, izan litezke, klasifikatu litezke, arriskutsuak edo ez arriskutsua bezala. Baina beti ere behar dute karakterizazio bat. Errautxetan ere aurkitzen dugu lehen aipatutako guzi horik, diosinak, furanoak, metalastunak, hidrokarburo aromatiko poliziklikoak, hauek ja zuzenean katalogatzen dire arriskutsua bezala, eta seguridadeko bertederoak, zabortegiak eskatzen dute. Esan, Bizkaian, egin dutena dela nastu, porlanakin eta bota, zabortegi batean. Eta tratatu litezke, esan bezala, baina tratamentu honek egin duna da momentu gertaziteken lisibiatua atzeratu. Baina arriskutasun honek, produktu hau daukaten arriskutasuna irauten du hamarkadetan edo mendeetan. Orduan, demoraren poderioz, produktu daukaten toxizidadea edo toxikoak askatuko dira ingurumenean. Argazki hau da, zera Galizian, dagoen erraustegian, Cercedan, ikusi ezazuen nola jaso zaituzten zera, errautsak. Hemen ikusten da gauz beltz bat. Gauza beltza hori estaldura da. Bueno, ze esaten digute Ameriketatik. Zera, inguru biro babesteko agentziatikan, nahiz estaldura oberena jarri, demoraren poderioz, azkenean ondatu ingo da. Horren ondorioz ze gertatuko da, errautxauen lixibiatuak, toxiko azkargatuta, iritsiko direla, hoien azpian doen uretara, edo askatuko direla, izizut esan, hau, zera, preocupatzeko arrazoi badela, eta ja komunidade zientifikoan ja holako artikuluak ateratzen dire. Zer egin estaldura faiatzen duenean, ez? Eta esaten duen bezala, toxikorik iristen direnean lurrera, lehen esaten duen bezala, bazka sarearen bidez, gubana iritsiko direla toxiko hauek. Decía que estos tóxicos generados por los lixiviados de las cenizas a través de la cadena trófica acabarán afectándonos con el tiempo. Bueno, hau izan dena, guain maia lehenek itzingo izue, errausketak, aurkitu ditugun ikerketei buruz. Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik, buenas tardes. Gracias por venir. Bueno, como ha dicho Xavier, voy a hablar un poco de lo que hemos hecho en el grupo, que pues somos un grupo de sanitarios médicos, que lo que hacemos es, sobre todo, investigar cuál puede ser el efecto en la salud de una incineradora. Para ello tenemos que hacernos una pregunta, que la pregunta sería esa, ¿qué impacto produce la incineradora en la salud? Y buscar lo que hay en las bases de datos científicas internacionales respecto a esa pregunta. Entonces, lo que tenemos que hacer es buscar estudios que hayan investigado este efecto en la salud de las incineradoras. Esaten ari nintzena da, nik hitz egingo dudala guk taldean egin dugun lanaz, egin duguna da bilaketa bibliografiko bat, eguneraketa bat, nazioarteko artikulu zientifiko desberdinetan, datu base oberenetan begiratuta, ikusita zein artikulu egin dituzten eta ze ikertu duten osasunan egon daitezkeen eraginak errausketaren ondorioz. Horretarako egiten duguna da bilatu horren inguruan dauden ikerketa guztiak. Eta gure galdera izango litzateke, hori, zein eragin daukan osasunean errausketa batek. Horretarako, galdera hori erantzuteko, saio hori egokiena izango zen saio kliniko bat esaten dena. Hori da, normalean medikuntzan egiten den saio klinikoa. Hau da, egiten duguna da, pastilla bat sartu nahi badugu berria, adibidez tentsioarentzat pastilla bat, hartzen ditugu poblazioko bizati, bati ematen diogu pastilla zarra eta besteari berria. Eta konparatzen dugu zer egin daukan bakoitzaren osasunean. Baina hori errausketarekin ezen izango etikoa egitea. Ezen dugu jarri poblazio zati bat errauskailuaren ondoan, beste bat pixkatu rutiago eta beste bat pixkatu rutiago, eta ikusi zer egin daukan osasunean.
Orduan horrelako saioak ezin dira egin errausketarekin, ba ordunaldian bezala ezin dira ikertu ordunan dagoen emakume batean pastilla batek izan ditzazkeen eraginak, ba sortzetiko malformazioak egiten dituelako, ba errausketarekin berdin, ezin dugu jarri jendea nahita toksikoien pean. Orduan mugiratu ditugun ikerketak izan dira ikerketa observazionalak. Decía que los estudios que hemos mirado son estudios observacionales, en el cual lo que se valora es el factor de riesgo, en este caso que sería vivir cerca de una incineradora, qué enfermedades produce o qué impacto produce en la salud. Entonces, los estudios que hemos mirado son estos, que estudian una incineradora, estudian a la población que vive en torno a la incineradora y comparan los efectos en la salud de esta población con una población no expuesta que viva más lejos de la incineradora. Eso suele ser los estudios que habitualmente hacen. Entonces, van viendo, según pasan los años, en los pacientes que están cerca de la incineradora, qué enfermedades se generan y los comparan con los que no están cerca de la incineradora. Y con eso podemos saber, después haciendo análisis más exhaustivos, cuáles son verdaderamente los efectos de la incineradora en la población. Bueno, y para eso tenemos bastantes dificultades. Hauek dira, horrelako ikerketa batean ipitzazkegun arazoak. Lehenengoa garrantzitsuena da denbora. Errausketa batek sortzen dituen toksiko guztiak, Xabrek azaldu dituenak, ez dute sortzen bere ala gaixotasuna. Da pixkat tabakoarekin bezala edo amiantoarekin bezala. Ez da bere ala sortzen, zu orain erretzen baldin bazaude zeude bere ala minbizia izango. Minbizia sortzen da 10 urtetara edo 20 urtetara. Ba, dioxinekin, furanoekin, mikropartikulekin berdina gertatzen da. Ez da sortzen gaixotasuna berehala, itxe behar dira 10-20 urte gaixotasuna dagoen edo ez ikusteko. Eta horrek ikerketa hauetan ba, denbora asko behar da eta horrek zaitasuna sortzen du. Beste zaitasuna da homogenitatea, azkenean direlako poblazio ezberdinetan dauden errausketak, ba, ikusi ditugu Italiakoak, Frantziakoak, beste herrialde askotakoak, Espainiakoak ere bai, eta ba, azkenean herrialde bakoitzean errausketa dago toki desberdin batean, poblazioa desberdina da eta horrek ere zaitasunak sortzen ditu. Gainera ere egon daitezke beste industria gune asko inguruan edo beste toksiko batzuk ere minbizia sortu dezaketen. Orduan hori ibarrena da, ba, separatu zer den beste industriaengatik eta zer den errausketagatik eta horrek ere zaitasunak sortzen ditu eta batez ere dirua. Dirua da zailena horrelako ikerketak egiteko, gainera batez ere ez dagoelako ba, industria farmazeutikorik edo ez dago diru laguntzarik horrelako ikerketen atzean bultzatzen duena ikerketa hauek aurrera eramateko. Orduan izaten dira ba, nahiko zailak ikerketa hauek egiteko, baina hala ere aurkitu ditugu ikerketa desente. Hau esaten dizuen, hau da atera den esaten Nazio Batuetan, radiazio atomikoen ikerketa batzorrak esaten duena, ba hori, minbizi bat izateko edo tumore solido bat izateko gutxienez 10 urte pasabar dituzu esposizioa edukitzen toksiko bati. Eta leuzemien kasuan urtebeteko esposizioa izaten, ba, izaten dira minbiziak azkarren sortzen direnak. Horregatik oso zaila da jakitea, ba, kontaktua daukazunetik edo esposizioa daukazunetik minbizia izan arte, ba, zein izan den lotura hori. Baina, bueno, ala ikusi da, ba, dela minbiziarekin lotura handia. Gero, bueno, batez ere errebisatu ditugu azkeneko 10 urteetako ikerketak, aurreko 2002an gure taldea ikerketa hauek errebisatzen ari da, eta azkeneko informazioa egin duguna azken 10 urteetako ikerketekin. Eta, bueno, bilatu ditugun hitzak hau dira, eta hor, esan behar dudana da, gu batez ere bilatu duguna da dioxinaren eragina. Xabrek aipatu ditu pila bat toksiko sortzen ditu errausgailuak eta dioksina da toksiko potenteena eta batez ere bai ikerketa gehienak horren inguruan daude orain arte ezagunena zelako. Eta orduan topatu ditugun eraginak osasunean gehienak dioksinarekin lotuta daude eta gehiena azalduko ditugunak. Gero badaude beste ikerketa asko ba, batez ere arnasbideko gaixotasunak edo kardiobaskularrak sortzen dituztena beste toksikoekin lotuta, baina orain batez ere zertuko gara dioksinen kasuan. Eta, bueno, ez dugu jarri hizkuntza mugarik, bete ere ikerketa hauetan ez dago interes konfliktorik ikertzaileen artean, eta batez ere 17 artikuluetan oinarritu gara gure ondorioak emateko. Batez ere oinarritzen gara beraien kalitate metodologikoagatik eta sendotasunagatik. Ze azkenean ikusitugu ikerketa pilo bat. Ikusitugu ikerketak alde, esaten zutenak errauskailuak ez dituela sortzen gaixotasunik, beste batzuk esaten zutena baietz, eta denak asko baztertu behar izan ditugu ez zirelako kalitate honekoak. Está diciendo es que hemos encontrado muchos estudios, voy a hablar sobre todo de los 17 que más, de mayor calidad que hemos encontrado y sobre todo en relación a las dioxinas.
porque hemos encontrado muchos estudios, algunos que decían que sí producían enfermedades, otros que no, pero la mayoría eran de poca calidad metodológica, sobre todo en poblaciones pequeñas, pocos años de seguimiento, y no tenían suficiente fuerza para afirmar nada. Entonces hemos tenido que descartar esos estudios y hemos cogido los que mejor estaban hechos. Voy a empezar a dar unos datos sobre los estudios, no voy a hablar todos los estudios, pero bueno, un poco para que veáis cuál es la forma de dar los datos o cómo es la forma de relacionar estos tóxicos con la salud. Este estudio, por ejemplo, es un estudio de calidad del 2010, eta, bueno, bera da, revisio sistematiko bat da, eta egiten duena da hamalau ikerketa batu. Hace revisa de 14 estudios previos y hace, entre todos los resultados, emite un resultado global. Y este estudio, sobre todo, lo que ha analizado son las malformaciones congénitas, zortzetiko malformazioak, da. Fetoetan sortzen diren gaixotasunak eta zortzetiko malformazioak ikertu ditu. Labio leporino edo Erbi Espainian ikusi da 130%-ko igoera dagoela eta displasia renalean 145%-koa. Guri datuak ematen dizkigute horrela beti. Ikusten dezute hor jartzen dula datu batzuk, 1,3. Bat koma iru eta bat koma berrogeita ma bost. Hori izan nahi du, 130 eta 145 areagotzen dela malformazioak izateko arriskua. Hau da, lehen baldin bat zeuden 100 ume jaiotzen zirela labio leporinorekin, orain jaioko dira 130 ume errauskailuaren ondoan bizi diren jendearen artean. Eta berdina beste sortzen dira baita ere heriotzak sortzetiko malformazioan gaitik, 110 gehiago. Osea, hilko dira 110 gehiago ume errauskailuaren inguruan sortzetiko malformazioan gaitik. Si antes se morían 100 niños por malformaciones congénitas, en la población que está en torno a la cienora se morirán 110. Estos son los datos que quiere decir estas diapositivas. Y también defectos del tracto urinario. Bueno, gernubideko malformazioa. Beste ikerketa honetan, egiten dute ikerketa batez ere haurdunaldietan. Lotura handia ikusten da beti fetoetan eta haurdunaldietan dauden eraginak toxiko hauen ondorioz. Eta hemen ikertzen dute erditze goiztiarra edo parto prematuro eta baita ere abortoak. Bi ikerketa desberdin dira, 2013 eta 2015 eginak, eta ikusi zuten dagoela lotura garbia errauskailuaren ondoan bizi diren jendearekin daukatela parto prematuro gehiago, erditze goiztiar gehiago eta aborto gehiago. Batez ere, lehen aurretikan abortuak izan zituzten emakumeetan. Hau da, lehenengo abortua daukaten emakumeetan ikusten da aborto gehiago dagoela errauskailuaren inguruan bizi den emakumeetan. Beste ikerketa honetan, baita ere erru sistematiko bat da, eta egiten duena da 1983-tik 2008 bitarteko ikerketak ikusi, eta ea hor ikusi ikerketa horietan zelotura dauden errasgailua eta osasuneko kalteekin. Eta ikusten da baita ere dagoela minbizia areagotzeko arriskua. 103% eta 150%-ko minbizi gehiago egongo zen jendearengan, batez ere 10 kilometroko aldean eta minbizia 3 kilometroko tartean. Hori esan behar da, hasieran jarri dugun argazkiarekin batera, bai ikusten da ikerketa gehienetan arrisku radioa direla 5-10 kilometro. Arrisku handiena dago 5 kilometrotik gertuena bizi diren radioan bizi diren herritarrengan eta 10 kilometrotaraino ere arriskua areagotzen da. Eta 3 kilometro eta erdikoan gehiago. Orduan ikerketa gehienak egiten dira ikusten denean jendea dagoena esposto edo errauskailuaren eragina jasoko dutena bai izaten da 5 kilometroko ingurukoak edo 10 kilometroko ingurukoak aztertzen dituzte. Como decía, casi todos los estudios miden el radio de la incineradora en 5 o 10 kilómetros porque es lo que más se ha visto que están las personas expuestas y el mayor efecto en salud, el mayor impacto en salud se da en este entorno. Luego, esto siempre es general porque luego hay que mirar también cómo van los vientos, dónde pueden ir las filtraciones en el agua y así, pero bueno, en general suelen medir eso. El radio que hay en torno a la incineradora en 5 o 10 kilómetros y se ve que hay un aumento de entre 3 y 50% de cáncer en esa población. Y también en este estudio midieron las malformaciones congénitas, zortzetiko malformazioak, 106% eta 200%-ko areagotzea egongo litzateke jende honengan. Beste ikerketa honetan, egiten dutena da 1980 eta 2003-ko ikerketak aztertzen dituzte, eta ikusten dute badagoela ere bai minbiziaren ondoriozko heriotza tasa areagotzea. Hau da, minbizia daukan jendea gehiago hiltzen da 3,5 kilometroko radioan bizi den herritarrengan.
Ikerketanetan ere, 2000 eta 2014 urteko ikerketak begiratzen dituzte, eta hemen kasu honetan ez dute begiratzen radioa. Ez dute egiten hori espuestos 10 kilometro bizi direnak, eta ez espuesto 10 kilometrotik urruti hau izirela. Hemen begiratzen dituzte mikropartikule esposizioa poblazioarengan. Lehen esplikatu dena Xabierrek, hori dira partikula oso kutsakorrak eta oso toksikoak, eta kasu honetan ikusten dute mikropartikula horiek jasotzen dituzten jendearengan ea zer egin daukan osasunean. Eta ikusi dute pankreaseko minbizia areagotzen duela mikropartikula hauek. Gizonetan 140 gehiago izango zen, hau da, lehen 100 pankreaseko minbizia baino zen 140 egongo dira mikropartikula jartzen dituztenetan, eta emakumeetan 180 areagotzen da. Beste ikerketa honetan, Frantzian egindakoa da 2011an, eta egiten dena da, ikusten dute batez ere, linfoma non-Hodgkinarekin ze eragin daukan. Hori minbizi mota bat da, linfoma mota bat, eragin handia daukana dioksinekin, eta ikusten dute badagoela gerrauskailoren ondoan bizitzarekin eta linfoma mota ukitzarekin harreman zuzena. Eta ikerketa hau bereziki aipagarria da Estatu Espainiarrean eginda dagoelako, eta eginda dago Estatu Espainiarreko errausgailu guztiak ikertzen dituzte, eginda dago Carlos III Unibertsitatean, Madrilen, epidemiologia sailean, eta egiten dutena da batez ere minbiziaren ondoriozko heriotza tasa ikertu. 1987-tik 2006 bitarteko ikerketa egiten dute, eta hor ikusten dute bai errausketak eta bai beste industria guneak, ze heriotza tasa sortzen duen minbiziaren ondorioz. Eta hor egiten dutena da, batez ere 5 kilometroko radioan, konparatzen dute 5 kilometrotik bizi direnak, urrutiago bizi direnekin, eta ikusi dute lotura dagoela minbizia eta errausketarekin. Minbiziaren ondoriozko heriotzarekin. Hor ikusten duzue minbizi pilo batetan, ikusten da dagoela eragina errausketaren ondorioz, eta esaten dizu, eta hau da Espainian egindago ikerketa bat, eta oso kalitate honekoa da, eta lotura garbia da. Eta gero, hau ere ikerketa aipatu nahi nuen, hau berez ez da errauskailuaren gaitik, baina da Xevesen gertatu zen industri kimikaren astripu baten, ondoriozko ikerketa bat, 1976 urtean astripu bat egon zen industria kimikoan Xeveson, eta neurtzen zituztena dira dioksina mailak. Hau da, astripuaren ondoren, ze dioksina maila mantendu ziren inguru hortan. Ez, eguk ikerketan ikusi egunez, dioksina zenbat eta gehiago, orduan eta gaixotasun gehiago egongo dira. Eta hemen ikusi zuten, istripua eta gero hiru aldiz dioksina maila hautiagoa zegoela Xevesoko inguruan istripua eta gero. Eta bueno, hau da pixkat azaldu nahi nuena ikerketei dagokienez. Esto es un poco lo que quería decir en torno a los estudios. Supongo que habéis seguido las diapositivas, pero bueno, es un poco explicar el impacto en la salud de diferentes estudios. He dado algunos datos, sobre todo en cáncer y malformaciones congénitas. Como habéis visto, son estudios de muchos años, recientes, y en todos hay clara relación entre el impacto en salud en cáncer y en malformaciones congénitas con estar expuesto a la incineradora. Al final estos son los datos científicos, estos son datos públicos que están al alcance de cualquier persona y esto es lo que hemos analizado y es la conclusión que hemos llegado. Esto es un poco el resumen de todo lo que he comentado, pues eso, de malformaciones congénitas, enfermedades cardiovasculares, pulmonares, aumento de incidencia de cáncer y muerte por cáncer y los números absolutos, pues os pongo un poco lo que he ido comentando en la charla, pues eso, donde había 100 cáncer de hígado puede haber 130, donde había 100 cáncer de pulmón podría haber 114 y así para hay un aumento claro de incidencia de cáncer y sobre todo de muerte por cáncer. Y bueno, este es un estudio que también queríamos comentar porque salió hace poco tiempo en Noticias de Gipuzkoa. Da ikerketa bat egin zena 2004 urtean, eta duela aste batzuk, bueno, aurreko astean ateratzen Notizia de Gipuzkoan, eta da 2004. Eta, bueno, guri hartzen digu, gu hasi gara berriro hitz egiten gai honetaz, eta ateratzen den ikerketa berriena 2004 izatea. No, nos parece un poco extraño que desde 2004 no hayan encontrado otro estudio para publicar cuando nosotros hemos encontrado otros muchos más recientes. Y aquí dice que un estudio de Osakidetza concluye que la incineración no supone un riesgo significativo para la salud. Vamos a hablar de este estudio porque es un estudio que nosotros leímos desde el principio, desde el 2004 lo tenemos entre los nuestros y la verdad que el titular ese no tiene nada que ver con la realidad. Este estudio lo atrasó en Eusko Jaurlaritzako osasun sailak, zuzendaritzak, eta hori 2004 urtean atera zuen.
Eta bertan, hainbat gauza aipatzen dira, nahiko harrigarriak, ba, estudioak berak onartzen du, dioxinak minbizia sortzeko arrisko handia daukatela, oso toksiko potenteak direla, eta estudioan jartzen du, daukala hor jartzen du bezala, potentzial kanzerigeno, dioxinak, beraiek onartzen dute estudio hortan. Gainera esaten dute, dagoela evidencia de asociación con malformaciones y algunos tipos de cáncer, baina que el riesgo es débil en general. Eta horretan oinarritzen dira esateko, ba, ez dagoela nahikoa daturik edo esateko osasunean impactua daukala, baina guretzako lo del riesgo débil en general, pues pixkat harrigarri iruditzen zaigu, pero ez zer da un riesgo débil en general, ez? Zenbat kontsideratzen dugu un riesgo débil? El 30% es débil, edo zenbat kanzer sortu behar dira, zenbat malformazio kongenito sortu behar dira, pake sea un riesgo débil, ez? Hori pixkat harritzen dugu. Ze azkenean, niren jarri dizudan bezala, ba, minbizi inzidentzia eta minbizian doriozko eriotza, niretzako hori ez da un riesgo débil, ez? 150, donde había 100, ez dakit, el cáncer de huesos se morirán 1240 más. Osea, donde había, ez, 100, no me parece un riesgo débil, ez dakit. Eta gainera hori medikuntzan oso zaila da zehazteko, zeren guri igual farmako bat dauka efektu sekundarios, eta esaten digute alerta medikoa sortzen da, eta kentzen da farmakoa berehala farmazietatik, eta botatzen da atzera, daukalako algun efektu sekundario, edo bakuna batek baldin badauka un riesgo débil, ba, deskartatzen da bakuna hori, edo lehen gertatu zena kolaterapia hormonal sustitutiba menopausian, ba, ikusi zutenean efektu sekundarioak zitula, berehala kendu zuten, eta zen un riesgo débil. Orduan, horretarako riesgo debil eta gero honetarako, ba, hori pixkat iruditzen zaigu, aber, zein den asumitzen duena edo zen baten asumitu behar dugun arrisku xume hori, ez? Hori da gure egiten digun galdera ikerketa honi. Eta gero gainera baita ere esaten du, ba, ez daudela nahikoa ikerketa errauskailu modernoekin, eta ez daudela aipatzen, eta bar, baina bueno, argi dagoena da, errauskailu modernoetan ateratzen direla partikula txikiak, tximiniatik, eta baita ere Xabirrek esan dituen toksiko guztiak. Naiz eta legea bete eta legeak ezartzen duena bete. Orduan, gutxienez, partikula txikiak aterako dira derrigorrez. Eta ikusi ditugu ikerketa asko daudela, partikula txikiak erlazionatzen dituena gaixotasunekin. Adibidez hau, da Europan egindako ikerketa bat, 22 korte erabiltzen dituzte, 22 talde desberdin, errausgailuaren inguruko taldeak, esposizio daukatenak, eta hor ikusten da, hori PM10 eta PM2,5 partikula horiek sortzen dutela eriotza tasa 113 igotzen dela. Osa, 113 gehiago hilko dira errauskailuaren inguruan bizi den jendea. Bueno, hori ikerketa hori dagokionez, eta beste ikerketa bat ere gure inguruan eginda dagoena eta irutzen zaigula interesgarria azaltzea da Bizkaian egindako ikerketa, Zabalgarbi da Bizkaiako errauskailua, badakizute Bilbo ondoan dagoen errauskailua da. Voy a hablar de la incineradora de Bilbao, de Zabalgarbi, que es un estudio que se publicó en el 2011, que a raíz de que el Ayuntamiento de Bilbao pidió a la UPV que hiciera un estudio sobre Zabalgarbi, se hizo el estudio, eta egin zuten irurtetako jarraipena. 2005-an jarri zen martxan errauskailua, eta egiten dute jarraipena 2005-etik 2008-etik bitartean, haber ze gaixotasun sortzen diren Bilbo eta beste ondoko herrietan errauskailuaren inguruko hori radio hortan biziren jendearengan. Eta beraiek esaten dute, ez dutela ikusi, hiru urte horietan mortalidade gehiago edo sortzetiko malformazio gehiago. Baina, bueno, guk esan dugu, ez da demora nahikoa. Eta beraiek ere ikerketan esaten dute, ezin dela esan, irurteko ikerketa batean, benetan, ez dagoela arazorik errausgailuarekin eta ez dagoela gaixotasunik errausgailuaren inguruan bizi diren jendearen gan. Behar dela ikerketa izatea luzeagoa eta jarraipena 2015 arte egin beharko zela. Eta bere esaten dute beste ikerketa bat egin beharko zela 2015, benetan jakiteko zer egina daukan Zabalgarbi inguruko jendearen gan. Eta, bueno, gudakigula behintzat, orain arte ez da ikerketa hori egin, eta ez da publikatu. Orduan, hemen esaten dutena, ba, bueno, ezin dugu aintzakotzat hartu. Lo que he dicho es eso, que como ha sido 3 años de exposición, pues que no es suficiente tiempo para saber el impacto en salud y que ellos mismos aceptan en el estudio que no es suficiente tiempo para saber qué puede pasar en esta población. Y bueno, esto es lo que queremos hablar de los estudios, es lo mismo que os he dicho antes, que por lo menos necesitan 10 años para saber los tumores sólidos y 1 año para la leucemia.
Bueno, entonces, lo que queremos nosotros como grupo es que, por una parte, nos interesaba que la gente supiese cuáles son los datos, cuál es lo que dice la evidencia científica, y es lo que hemos expuesto aquí, y por otra parte, pues queremos llamar al principio de prudencia, ardura principio deitu nahi dugu, es decir, que si sabemos que alguna cosa es nociva, que puede producir daño para la población, pues intentar no llevarla a cabo, ¿no? Intentar buscar alternativas y no hacer daño a la gente sabiendo que una cosa que se va a poner produce daño en la salud. Y queremos llamar al principio de precaución, ardura principio deitu nahi dugu, eta gainera nahiko esanguratsua da, 2004 urtean, simposioan egin genuenean, datuak ere antzekoak ziren, eta hori izan zen gure ondorio bat, ez? Nahi genula pedir responsabilidad a los gobernantes para preservar la salud de todos los ciudadanos. Hori izan genuen 2004 urtean, eta hori izaten dugu orain berriro. Datuak hemen daude, eta argi dago, lotura dagoela osasunean errosketarekin, eta deitu nahi dugu, hori, arreta printzipioa edo ardura printzipioa. Medikuntzan esaten den bezala, primum non nocere, ez? Lehenbizi, saiatu, minik ez egiten jendeari. Eta gero, saldu nahi zu eta hau, Euskal Herriko Gobierno Basko egin zuen una ley de protección de medio ambiente, eta hor, onartu zuten el principio de precaución. Osa, beraiek firmatuta daukate el principio de precaución, eta nahi dute, beraiek firmatuta daukate que no van a hacer nada sabiendo que puede ser malo para la población, baina gero, badirudi, ez dutela betetzen. Eta hau da beste diapositiba bat, zeinetan jartzen dugun, hori, 5 kilometro eta 10 kilometro horietan, esan duguna direla esposizio maila altuena daukatena zen jende biziko den, en torno a 5 o 10 kilometros de la posición donde estaría ahora el proyecto de la incineradora de Zubieta, pues en 5 kilómetros estarían Lasarte, Usurbi, Landoaia, Añorga y Urnieta, que ya veis que son pues eso, 46.000 personas y pico, y el radio de 10 kilómetros pues ya mucha más gente, ¿no? Hasta un total de 272.000 personas que estarían expuestas al resultado de los estudios que hemos mencionado aquí, que serían las personas de riesgo en torno a la incineradora. Entonces, ahora nuestra pregunta es, ¿y por qué se hace la incineradora, ¿no? Sabiendo esto y viendo esto, pues parece que no se debería hacer. ¿Cuáles son los motivos que ellos tienen o lo que en el proyecto lo que dicen que para hacer la incineradora? Bueno, pues lo primero es decir que parece que la salud no es lo primero siempre. Nosotros queremos que sea así, que la salud sea lo primero y que primero haya un principio de precaución y que sea lo fundamental a tomar las decisiones, pero no, parece que no siempre es así. Y bueno, hay otros tipos de intereses habitualmente detrás de esto y nosotros vamos a hablar un poco de los argumentos que tienen ellos para decir que la incineradora no produce daño o que se puede poner en Zubieta. Bueno, dicen que se controlan las emisiones, ¿eh? Esaten dute, controla daitezkela, errausketak sortzen dituen isuriak edo sortzen dituen hondakinak. Eta, bueno, argi dago teknikoki ezinezkoa dela. Osa, gaur egun daukagun gaitasun teknikoarekin, ingenieritza jakintzarekin, ezinezkoa da kontrolatzea isuri guztiak eta xentek esan duen bezala, zepak eta errautsak eta hori kontrolatzeko beste modu batera egin behar da, eta gaur dago moduan egiten den bezala ez dago kontrolatuta. Eta gero beste gauzat esaten dutena da, que los filtros de última generación evitan que salgan contaminantes por la chimenea. Hori ere ez da egia, ze esan dugu partikula finak eta ultrafinak ateratzen dira tximeneatik, eta azkenean, pues hori, un filtro jartzen duen no es un tapón, no tapa todo. Ez eta hori, askotan esaten zen, lehen, no, tu fuma el tabaco con filtro, que si fumas con filtro no te pasa nada. Eta hori, badakigu denok gezurra dela. El filtro del tabaco no sirve para nada. Vale, algo filtra, pero al final te llega igual. Ba, errausketarekin, berdin, filtroa jarrita, ba, gero eta filtro beak daude, filtroa gero eta modernoa dira, baina ez dute inoiz lortuko tapatzea guztia, tximinitik botatzen duten guztia. Eta, bueno, hori da gero mikropartikulak mina handia egiten dute, hori esan dugu. Beste gauza bat esaten dutena, da, hori, isurik eta mailak errespetatuko direla eta legearen barruan daudela. Ez baina, klaro, lege hori zeinen baitan dago. Lege hori ezartzeko ze oinarri hartu dute. Osasunaren oinarri hartu dute lege hori ezartzeko edo gaitasun teknikoa edo zerretan oinarrituta dago lege hori, ez? Guk argi daukaguna da, emititu daitekeen dioksina maila edo mikropartikula maila osasuntxo izateko dela zero, ez da existitzen emisio ez kutsakorrik edo emisio kalterik ez sortzen ez duen emisiorik.
misioa osasunarentzat ona da, zero, ez sortzea ezer. Eta orduan, ba, ez da, nez eta bete legeak esaten duena, ba, argi dago misio horiek kaltegarriak izango direla. Eta gero egiten esaten dute, en Europa se incinera donde más se recicla y algunas incineradas están en centro de las capitales. Bueno, hain zuzen, guk ikertu ditugun estudio hauek horrelako herrialdetan egindakoak daude, osea, incineradora herri guneetan daudenetan daude eginda ikerketak, eta hortik hartu ditugu datu hauek. Eta gainera, Europa Batasunean da, ematen ari den joera da, errauskailuak pixkanaka joatea desagertzen, eta nahi zutena zen, ba, datozen urteetan errauskailu gehiagorik ez sortzea. Eta gainera, ikusten ari da, joera dela, ba, gero eta errauskailu gutxiago sortzea, txikiagoak, eta daudenak joatea berritzen, txikitzen, eta bar. Eta gero, bueno, egiten dute baita ere, otras industrias también kontaminan. Bai, egia da, gaur zoritxarrez, inguratuta gaude industria pilo batekin, eta industria horiek ere sortzen dituzte gai kutsakor berdinak eta beste ba, edo beste batzuk, eta baina hori ez du esan nahi, hori ez da arrazoi bat beste bat jartzeko. Osea, guk orain ez daukagu errausgailurik eta jarriko dugu bat, ez dagoen tokian, eta gehituko dugu daukagun kutsadurari beste kutsadura mota bat. Gainera, esan dugun bezala, toksiko hauek biometatzen dira. Gorputzean metatzen dira, oso zaila dira degradatzen, dioksina bat jasotzen dugunean gorputzean, tardatzen du dioksinaren erdia kanporatzeko 10 urte behar ditugu, eta gainera akumulatzen dijoa, egunetik egunera akumulatzen dijoa. Osa, zuk hori jasotzen duzun dioksinaren esposizioa, 20 urte barru oraindik laurdena gorputzean daukazu, ezin da kanporatu, metatzen da eta kanporaketa oso zaila da. Orduan zenbat eta dioksina eta akumulatzen da, eta zenbat eta dioksina gehiago, zenbat eta toksiko gehiago, orduan eta arrisku gehiago ba, minbizia izateko edo sortzetiko malformazioak izateko fetoengan. Eta esaten dute baita ere, hori, las de última generación, ja aurreko arazoak konpondu dituztela, bueno. Ikusi dugu, ba, ikerketa desberdinadetan, ba, nahiz eta izan de última generación, ba, sortzen direla horrendik lotura garbiak, kaltegarriak osasunarekin, errausgailu horiekin. Eta guk ez duguna nahi da, hor jartzen dugun bezala, ba, gu izatea 10 urte barru edo 15 urte barru ikerketa baten laginak, eta guri begiratzea, aber zenbat minbizi sortzen zaizkigun, edo gure umeetan zenbat sortzetiko malformazioa dauden, edo zenbat gaixotasun ditugun errauskailuaren inguruan bizitzeagatik, ez? Ez badaukagu orain horrelako gairik zertarako jarriko dugu bat gero egoteko gu analizatzen aber benetan, ah, pues ez, ba bai, sortzen dira kanzer gehiago, pues nada, los modernos también producen kanzer, eta hori ingo da ikerketa bat, 10 urte barru esaten, que la incineradora de Zubieta también producía cáncer. Pues ez dugu nahi gure oinordekoak eta gu izatea ikerketa horien laginak. Adibidez, lehenengo proiektua jarri behar zenean Txingudin, atera zen esaten sanidadekoak egingo zirela analisiak badazpada inguruko jende guztiari ikusteko haber gaixotasunik sortzen ziren edo ez. Osa, hori egin behar bat zuten, ba, segurazki susmore bat izango zuten agian gaixotasunak sortu zaitezkela. Bueno, hori esan deten alen, Europar Parlamentuak nahi dituela gero eta errausgailu gutxiago egitea, joera hori dirudi izango dela Europa aldetik, eta orduan guk ez duguna hemen ere errausgailurik jartzerik. Eta adibidez, ba, Nafarroako gobernuak duela gutxi ere esan zuen, deskartatzen zuela Nafarroan errausgailu bat jartzea. Orduan horrek ere zerbait esan nahi du. Azkenean esan dugun bezala, errausgailura sartzen den guztia ateratzen da, orduan hori norbaitera joango da eta gaixotasuna sortzeko arriskua dauzka. Hori, la energia no se crea ni se destruye, solo se transforma, eta hori argi eduki behar dugu errauskailu baten inguruan. Gero, esan dugu bezala, el riesgo débil, no nos parece débil, nos parece un riesgo importante ya tener en cuenta, eta ez dugu nahi asumitu guk ningún tipo de riesgo por vivir cerca de la incineradora. Hau dira ikusi ditugun datuak, hau dira datu objektiboak, datu publikoak dira, denon eskura daude, eta ikusten da errauskailuak osasunean impacto bat daukala. Eta guk izaten dugu, ba, hori, ardura printzipioari ditzu diogu, eta el principio de precaución, izateko osasuna ardatz nagusia olako erabaki bat hartzeko orduan. Eta nahi dugu esan agintariei, ba, hori, principio de precaución aplikatzeko. Ez dugu nahi jende guztia hau izatea etorkizuneko errauskailuaren laginak ikerketa gehiago egiteko, eta horregaitik ez dugu nahi ez hemen eta ez zinun errauskailuak egiterik.
jendea, galdera nahi baldin badezu egin, atxe esku bat apasako izuet. Ez da hitzen? Galdera nahi baldin badezu egin, atxe esku bat apasako izuet. Mikrofonoa. Guain bai. Katerik sortzen eta gaur egun mundu ez da inor esango esaten duena tabakoa ez dela txarra. Hombre, argi dago denak ez direla hilko, tabakoa erretzen duten guztiak ez dira hilko, eta egongo da jendea erretzen duela zein da zoriontatuko eta beste batzuk bai, baina ezin da ukatu tabakoa txarra dela eta amiantoarekin berdina gertatu zen. Hasiera esaten zuten bueno ke bai badirudi amianto batzuk txarra direla, besteak ez, eta azkenean argi eta garbi dago gaur egun ba sortzen dituela minbiziak, sortzen dituela biriketako gaixotasunak eta kostatzen da urteak eta urteak ba horrelako gauzak benetan plazaratzea eta legeak joaten dira oso atzetik benetan osasunaren dauzkan eraginekiko, ez? Arratsaldeon da eskerrik asko izan dianatik. Lehenen bat duzue ikerketen azterketa egiten duzuela eta ondorio batzu bat eratzen dituzuela. Estatu Espainiakian egin dira ikerketa batzuk, batu dituzue ze ondorio edo ateratzen dira ikerketa horretatik. Azken egun hauetan jaso ditugu bizteak izan dira Madrid inguruan edo dagoen errauste plantaren inguruan edo badaudela gauza berri batzuk ez oso atxeginak, bai?
eta epaitegitarako bidea hartu dutela. Horren berri edo badakizu zerbait edo operatzeko aukerarik badaukazu edo nola izan den gaia edo Bueno, bai, lo que es una, Da, estaba preguntando que efectivamente en Madrid hay una incineradora muy grande de cerca del centro de Madrid y estas últimas semanas un fiscal ha aceptado la denuncia de unos vecinos de la incineradora que han tenido enfermedad por cáncer, 36 vecinos, y para investigar a ver si porque ellos dicen que está en relación con la incineradora. Eta fiskalak onartu du ikerketa eta epaiketarara dituko ditu ikusteko a ber minbizi hoiek 36 minbizi mota hoiek erremana daukate errauskailuaren ondoan bizitzearekin. Bueno, hori ikertu beharko da. Ez dakigu gaur egun zer ondorio aterako diren, esan dizu da bezala ikerketa hauek oso zaila dira demostratzen zuzenki harremana dagoela, baina bai errauskailu horrek nahiko arazo sortzen dituela eta gainera beste arazo bat izaten da uste beste arazo bat dela ez dutela bete inguru giroko legea edo horrelako zerbait. Eta orduan, bueno, baina guri interesgarria iruditzen zaigu ze hori ikertu behar da. Osea, guri interesatzen zaiguna da ikertzea, datuak azaltzea, ikustea benetan ze gertatzen den, egiteka ikerketa bat finantziatuta, ondo eginda eta horrela guk jakingo dugu benetan zein den arriskua eta zeintzuk diren arazoak eta egia da, ba hori albiste hori interesgarria dela, ba horregatik nahi guz. Oso ondo dagoela ikerketa hori aurrera eramatea eta ikustea ber benetan minbizi horiek harremana daukaten errasbailuarekin. Baldelin Gomez, ba, ezakitzen bat urte dauzkan, baina uste eta 10 urte baino gehiago izango ditula. Ni, bueno, errauskailu modernoak deitzen dira, 80. hamarkadan hasi egin zituztenak. Orduan, 80. hamarkadatik aurrera egin dituztenak deitzen dira, errauskailu modernoak esaten dituztenak, osea, segurazki, errauskailu moderno bat izango da, horkoa. Bueno, ez da, esan ez dakit, hori orain momentuetan ez gogoratzen. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko itxena izaten. Lanagatik batez ere ba, baita alde eta hon jendian alde ere izatzen dago, ez da? Errostegia defendatzen duen, jende horren osasunan alde ere bazagetzen dago. Horrenik, pil aldera. Alde batetik ari ikerketa pila bat hau eta zuen esan zuen filtro bat, ez? Kalitate horna, bueno, zuen kriterio nara bera, kalitate horreko ikerketak hartu dituzula oinarri. Hemen, aurkezpen honetan 17 daude esan dezuen arabera eta hortan oinarrituta zaudete. 17 edo kriterio on hoien arabera badago azterketan bat errausegia ez dula kantek, bokateragia ez dara tezen ditenturik eta bigarreko bandera. Esan ez dula balantzen masa, todo lo que entra sale, ez? Hor, bueno, sartzen da, egon dut 17 vapor, egon dut eguro gai sustantzia hortikan, ofiz hortikan, esan ez dure bai eskoriak edo zepak eta gero rautxak. Nik filtrokin zer gertatzen da. Zer esan ez, hor, egon dut eguro gaiak, filtro da dikan pasatzen da, zerbait egalde ikien du, zikia edo ondia izan, baina filtrotan, filtrok zer gertatzen da. Nik askotan, zigarro baten adibidea jartzen dut. Zigarrokina, zigarro da gau, zigarrokina bat gau, aspiratzen dana edo deguna barruan gertzen zaigu, gero da hori zikaztati bat kiren gertzen dana, eta gero filtroa baina. Filtroak nahi da lehenengo, edo azkenengo teknologiak hori izan, filtro hori zidek gertzen, betiako dira? Filtro. Ez da ezakit niko horrek izan gertzen da, zure esko. Bueno, dakiguna filtro hori oso garesti direla, eta hor bildutako materia guztia oso toxikoa dela, oso toxikoa, eta tratatuko da segurazki errautsa bezala, residuo toxiko bezala, hori da dakiguna. Bai, bai, bertederotara, hori da, seguridadeko bertederotara, bai. Bakit, Austriako bat Bienan dagoen erraustegi batean hor bildutako, bueno, filtroan jasotakoa eramaten dute Alemaniara, eta sartzen dute meategi batean, aspaldi utzitako meategi batean, bai. Baina hori da benetan oso toxikoa. Zer hor gelditzen dire, harrapatzen duten partikula fina, diosina, eta, bueno, harrapatzen dituztenak hor gelditzen dire. Ikerketen inguruan,
Bueno, amazazpi ditugu hor jarrita, baina asko doiago ditugu sailkatuta. Eta esan dizudan bezala, orain batez ere azken hauetan dioxinen inguruan egon gara hitz egiten. Gero pilo bat ikusi ditugu ba, beste toksikoen inguruan eta beste gauza pilo baten inguruan. Eta aipatzeagatik gure amazazpi hauen artean daudenak esaten dutena ez dutela eraginik osasunean errausketak, badago bat Italian egindakoa Modenan, estudio ekologiko bat da, bueno, hori estudio mota bat da egiteko horrelako gauzate, ba, eta egun da 165.000 biztanle aztertu zituzten, 1971-tik 2005 urtera bitartean, eta horre egiten dutena da, beraien, guk ikusten dugun limitazioa da, egiten dutela, esposto eta ez espostoen arteko ezberdintasuna, neurria hartzen dute 2 kilometro eta erdi eta 3 kilometro eta erdi. Orduan ikusten dute hiru talde horietan ez dagoela ezberdintasunik osasunean. Azkenean guk beti konparatzen dugu talde bat bestearekin eta ikusi aber ze ezberdintasun dauden osasunean. Orduan beraiei ateratzen zaien emaitza da bizi maila berdina dagoela eta sortzeko malformazio berdinak eta gaixotasun berdina baino guri iruditzen zaiguna da hori. Ez direla iritsi benetan konparatzera talde osasuntsu batekin. Zeren konparatzen baduzu 2 kilometro 2,5 eta 1,5 ba segurazki dena daude kutsatuta. Orduan normala da ez ateratzea alde, osea desberdintasunik talde horien artean. Adibidez, horregatik ez dugu aipatu hori eta gehienetan adibidez beste artikulu batean ere egiten dutena da neurtzen dute dioksina maila dagoena lurrean eta ikusten dute dioksina maila berdina dela bi taldeetan. Baina ikerketa hortan ere ba, ikusten da inguru hori oso industria gune handia dela eta berez ja inguru hori dagoela oso kutsatuta. Baina hori izan zen ikerketa bat egon zena urteetan zehar jarraian atera zutela eta lehenengo ikerketan ikusi zuten ez zegoela ezberdintasunik. Urrengoan ez da eta azkenekoan egin zutenean ikusi zuten errausgailuaren inguruan zegoela askoz ere dioksina maila handiagoa beste industriguneetan baino. Baina baita ere beraiek azkenean hori estrapolazio hori ez da oso zuzena. Ez zu bezen dezu esan seguro lurrontan dioksina maila altua dago eta zuzenki gaixotasun gehiago sortzen dira orduan. Ez da oso artikulu ona, baina bueno, bai daudela horrelako artikulak esaten dutena, guk ikertu ditugunak ba, beti daukate limitazioen bat. Eskerrik asko, itzaldia mategatik. Ni galdera bat, esan dezute zuek osasun gintzako talde bat zehaltela, ni gustatuko litzaidake jakitea zenbat zehaten, eta gero, bueno, eta espero osakidetatik gara, edo servizio esaut paskotik gara, apoio asko jasotzea, baina gustatuko litzaidake esagunak ere dazka dago hori buru. Medikoak, edo izainak, zuen kolektiboan ez dauden zuen lankideek zerolako jarrera orokorra dagon, zuek enbotatzen dituzuen gauzen inguruan, porque ni bai zabaldu bet, eta bestatu da, bueno, pixka bat, entzun du alako. Eta ja aprobetsatzen dut, mikroa hartzen dutela, esateko etorri dian guztiei, ba, lehen etatu duguna. Gustatuko leite dugukela, zine, bueno, hau, beteta gotea, eta, bueno, hori izan dela pixka bat, lehenengo hitzaldia, edo ekintza burutu duguna, baiarako plataformatik. Baina egongo direla gehiago, eta gero, ekitaldi handiagoak ere burutuko diela Donostin da beste baiaretako plataformekin koordinatuta. Orduan, badakigu ikusi dan bezala Noticias Diario Vasco eta guzti hauek oso botere handia dutela. Orduan horren kontra egin behar duguna da gure artean komunikazioa pixka landu, WhatsAppa eta sare sozialak botere handia dutelako eta hoien erabilpena egiten badugu inguruko bizilagunak eta baserritako edo herri txikitakoa mugitzeko baliagarriak izan diren gauzak egin behar ditugula, porque ez ditugu jasoko mezuak, Noticias eta Diario Vasco talako atikan, bai? Bueno, galdera hori eta paso aprobetxaten mikroak ala goi botatzeko gure inguruko hori, bai? Eskerrik asko. Bai. Bueno, zure galderari erantzunez, 25 bat lagun gera, taldean, eta bueno, ba, hortan egia lanean, ikerketak, bueno, behiratzen, hainbat datu basetan, eta ikusten ditugunak, aztertzen ditugu, eta hoberenak hartu, eta hain onak ez direnak, metodologikoki, aztertu. Naiz errausketaren alde gaurkoa izan. Gehien bat, fijatzen gara kalidade metodologikoan edo sendotasunean, hori da egiten duguna.
Beste lankide, bai, bueno, ba, gurekin ados daude, gehien bat erakusten diogunean ikerketak, eta, bueno, ze esanik ez ikusten dutenean, Notizias Gipuzkoan, ateratzen dutela, duela 12 urte, ateratako ikerketa bat, ez? Osa, bueno, pixkat, parreguria sortzen digu, ez? Osa, bai, ba, bai, gurekin ados daude. Baina, ja, nik uste dut, osa, edozein sanitario azkenean kezkatzen dela besteen osasunaz, ez? Eta orduan ikusten badezu gauza bat sortu dezakeela kaltea osasunean, badenak egongo dira horri ekiditearen alde, ez? Zeren gero bestela gaixo horiek hartuko dituzu konsulta 10 urte barru eta egon beharko dituzu, hartatu beharko dituzu eta hori ez dugu inork nahi, ez? Eta nik uste dut zentzu horretan ba sanitario guztiak egongo liratekeela zerbait osasunarentzat kaltegarria dena ekiditearen alde. Gero, baita ere, ba, galdetu duzuna, ba, bueno, gure dugu jarri harremanetan Eusko Jaurlaritzarekin eta agintariekin, plazaratu genien prentsa horreko egin genunean gure ba, gu presidentela beraiekin elkartzeko, eta, bueno, orain, ba, hasiko gera beraiekin komunikazioa saiatzen biltzen, eta, bueno, usteko litzai guke, ba, anotaz hitz egitea, beraiek bere datuak azaltzea, gu gure datuak azaltzea, eta lasai hitz egitea gauzetaz, gu beti bakarrik hitz egiten dugu arlo sanitariotik, azkenan ez gara ingenieriak eta ez gara teknikariak ezin dugu beste alorretan hitz egin, baina guna dugu beraiek ere ba, jakitea zintzu diren datuak. Eta bai daukagula Facebooka eta usteko litzaiguke jendeak zabaltzea, gure hitzaldiak eta gure gauzak baten gara hor argitaratzen eta bueno, bai iruditzen zaigu ba, dela modu bat jendearen gana iristeko eta gero eta jende gehiago konturatzeko honetaz, guztu dugu jendea benetan ez dagoela ondo informatuta. Neko izen darrara dauka, baina, da, bueno, izena du osasuna eta ikerketa, bai, osasuna eta rausketa ikerketa taldea, horrela dauka, eta da, OEIT, GEIS, Grupo de Estudios de Incineradora y Salud. Baina, bueno, ustedes dago la besterik izen horrekin, osa, que nahiko horrexa horretzen dela. Errausketa berriketa ez egiteko, eh? Aldera. Agian zuetako baten di baino, gu baino baino jakingo du, eh? Baina badakigu iaz ustailaren hasieran Europar Parlamentuak eskatu ziola Europar Batzordeari hainba gauza, eta hoien artean 2008-ko errausketa bueno, mugatzea biziklatu ezin litezken gauzetara, ez? Eta esan zion Europar Batzordeari abendua bukara baino lehenago ba legisla zezan zentzu hortan, ez? Eta gila esan Europar Batzordeak bai legislatu zuen, baina ez zion inungo kasuekin horri. Ez, osea, gauza da Europar Parlamentoak eskatzen diona Europar Batzordeari, baina gero ulertzen dut erabakiak hartzen dituna azken finean dela Europar Batzordea. Eta esan zuen, claro, sekulako presio jasoko zion. Imaginatu behar dugu, Europan dauden errostegi guzik, bakarrikan erretzen birziklatu ezin dana. Osa, egiatuko liratik ezer gabe. Itxian birziklatzen badugu, baki du zenbat errefusia sortzen dugun. Pensa zeo zer gehiago jungo litzatekela, osa, ezin, klaro, gu biltzen dugun plastiko guzia ezin da birziklatu eta zeo zer gehiago litzateke. Hori bakarrikan erretzearekin, errauztei gehienak itxi beharko lituzkete, orduan nik uste dut sekulako presio jaso dutela, ni iruditzen zait, eta horren ondorioz, Europar Batzordea atzea botazun puntu hori. Bai, bueno, badirudi joera hori dela, eta ez lehen Frantzia ipatu dutela, ba, Frantzian baiari dela pixka torretan bultzatzen errauztei atxikiagoak itea, aldatzea, eta jotea pixkanaka politika hori aldatzen. Ez.
Bueno, badaude artikulu, hori beste artikulu mota batzuk badaude beste artikulu mota batzuk ba, jendearen esperientziak edo jendearen ba, Madrileko hauek egingo lukeen bezala. Bien azken horiek ez daukate balio metodologiko edo sendotasunik orduan. Guk aztertzen azkenean esan dezute, hori, guk egin duguna ez da gure selekzio bat, osea egin dugu medizina basaren la evidentzia edo evidentziaren jarrutako medikuntzan egiten diren egiten den arauen arabera saikatutako artikuluak baliatu hori da. Hori gila da ezaguarri batzuk ba, mundu mailan erabiltzen direla medikuntzako artikuluak saikatzeko eta horien gira kalitatea ezartzen dutenak. Eta orduan ba, horrelako artikuluak ez dituzte kalitatetzat jotzen azkenan, izan behar dituzte dea estadistika eta matematikako datuak hartzen dituzte. Nik uste da, Prestako altzinakete de, hemen diputazioko teknikari matekin, honorbaitekin, ez tabaidan bat emateko, zeak, errauskai duk izan ditzaken, osasunan izan ditzaken ondorion ningun. Zuntua da hemen eukide balkatea, bilagona balkatea etorki da, baina biztu baten juntza du. Eta horiak konprobin duzan pleno baten, diputazioi eskatuko ziona norbait honea ekartzeko eta esplikazio bat emateko herritarrei, ba, bueno, ba, errauskailua seguru azala, da guen da arriskurik etzaukela, bere ondorio inguruko azalpen bat emateko, bueno, eskari egin gozula diputazio. Hortu nintza egin egon dute, ba, bueno, hoi baliatuz, hemen ez dabe bat eman algo bazen dute, ba, uste, herritar guztintzako neko argiagari izango zara. Dale, preso de. Buk, lehenengo egiten duguna da, zabaldu gure mezua, momentu honetan fase hortan gaude, herri desberdinetara juten gea, deitzen diguten toki guztietara, plataformek deitzen digutenean juten gera, gure mezua zabaltzen dugu Gipuzkun, Bizkaira segurazki joango gara herri batera edo bestera, momentu hortan fase hontan gaude. Bigarrengo fasean hori, bai, zalantzik gabe. Deitzen diguten tokitara edo guk jotzen dugun atetara, bueno, mintzat atea jot, erikitzen bat digute ongi, eta bestela, ba, zingo edo. Maialenek esaten zian, gero medikuen elkargoan badaukagu bueno, asmoa ekimen bat egiteko bueno, jarunaldi batzuk errausketari buruz eta bueno, pues hitzen honetaz ba, gure artean eta bueno, pues, baita ere eskatuko diogu Eusko Jaurlaritzari pues, bialtzen norbait edo bueno, jader norbait bialtzen duten pues, diskutitzeko zientifikoki. Bai, hori da gure asmoa. Baitan esatez Bilboko errausketa hortan nahiko ondia eta kanpotika nekarri bat izate duela materiala erretzeko. Ez alitzeke hemen inbiarren hemengoa area eman? Ez dugu horretaz ez errentzun, Ni dakidala Zabalgarbin erretzen dute Bizkaiko erretzen Josep Bizkaiko hondakinak ez denak. Baina ez nuen entzuni behintzat ekartzen zituztenik inundikan, bueno, makarri, bizkaitik ganez bada, noski. Zer gainera, ezakit, denak erretzen dituzte Zabalgarbin, denak ez dut uste erretzen dituztenik. Nik aldera daukat, ez da, egon mehikuntzak egin zuzen kilotuta, baina martxan daude den erosaliutan, Europan da beste abarretan, erretzean nazio da, errekusa berri, o teorian ala daude zeuta, sortuta, o prinsipio hortan. Erretzen den gehien adi, ondakin. Habla, adekara dut abai egez, o, bai. Hemen hor dia, ose, hemen baitare zegoelakin, ose, idatzen ditzu guen, basura gana errekoala, o, txan ez du, azkenia, askotan lozea, ez, ose, atezatekuak alde batetik joazti, eta erosaino aldekua besta datik, ez? Eta Mateo, atezatekoak egin ditzen ditzea, azkenean gehatzen ere kursaoi oso parte txikite dara, ez, zaurana. Eta hori izan horitzakela, entu gaso, errekoritzak egin parte txiki hori. Baina errosgailua ditzen ditzen jendeak zer, eta dut dena ere ingoa da. Errosgailua, gure ustez, errosgailua defenditzen dutenek esatute. Bizikla dezagun, alik eta gilem, eta biziklatzen bizikletu zindana, erre dezagun. Guida, teorian esan dut tema. Errealidea ez da hori, zu oso urruki ikundarekan. Ikusi Bizkaina zer gertatzen den. Bizkainan, bueno, esaten dute, birtziklatzen dutela, eguneko hirurogeia, baina kalkuluak, ikin dituzte bere moduan, baina benetan birtziklatzen dute, gu, baina asko ez da gutxiago. Okerrez banago
bizkaian daude eguneko hogeita bizortzian. Osa, pentsa zenbat ondakin birziklagarri juten diren erretzera. Barkatu, demora guztien egiten Bizkaian zabalgarri bidola, baina eta pixka bat komentatzeko mapa hortan ere kontuan izan behar dugu Zementu Rezola dana, errausgailu bat dala, martxan dagona, eta pues, egia esan zehat mehatzez dakit ze urtetatik aurrea idia, ba, urpilak, margok, tintek, residuos industriales, uste di, hola zelkatzen diala, eta jakinda hori martxan da hola, hemen bertan dakagula, mapan azaldu darko lukere bai, eta horretaz aparte, horren ingurun, inolako ikerketaik ez dagin, ez? Eta horren harira ere bai, esan, zuek esan dezutena maila horiek gero eta berago jartzen nahi diala, ez? Onargarriak diren toksinak eta dioksinak eta furano guzti horiek, eta hori da, horren dela gutxi ere, bertan gertatu dan neurri bat ere bai, ez? Uste dut, Rezolan erretzen dituzten ondakinen trataeran onargarria dien mailak jesente jeitsi dituztela. Zuek horren, zera, errausgai horren ikerketa dagoen martxan edo egon barko luke edo zuen iritzak ginen gure bai. Aurten okerrez bana, aurten ez lehen gortean, argitaratu zen ikerketa bat, erakusten zuena, zementeren inguruan ere, bai, bihotza eta minbizik egin daula, hori jakin bak egon. Bai, hain justo Madrideko Instituto horrek atera zuen. Lehen espaipatu dugu Madrideko Carlos III Institutoan, zementera soli batek sortzen dituen arazoak ikertu zituen, eta baita ere ikusi izan Espainia mailako zementera desberdinetan sortzen zituztela arazoak osasunean. Rezolako agur nik ere ezakit ondo zein horretan hasi ziren eman zieten baimena erretzeko, 2008an baino ez nago zior. Eta, hombre, ikerketak egin behar direla, ba, egiten badira ba, asko zobeto, noski egin behar direla. Eta seguraski ba, aterako da emaitzaren bat, baina guk momentu honetan ez daukagu daturik horren inguruan, ezin dugu esan argi eta garbi ezer. Bueno, nik uste dut argi gelditu zaigula dana, mila esker egiten, maialen, xaiak, egun oso argi egizan zeate, oseak, eta esan da bezala, ekitaldi askoz ez gehiago egingo dira, hau hasiera bakarrikan izan da, eta bueno, eta ea animatzen dugu jende gehiago, eta danan artean zo zer lortuko dugu la segure. Bale, eskarrik asko etortzen dut.